Urteak dira hizkuntza proiektuen inguruko formazioak eskaintzen ditugula. Dena dela, ikastetxeko hizkuntza proiektuek hizkuntzari dagokion guztia jasotzen duten neurrian, txapel handiegia osatzen dute. Hasiera-hasieratik saiatzen gara hizkuntza proiektuaren lidergoa hartuko duen irakasle talde eragile hori ondo ezagutzen eta akonpainamenduaren oinarriak finkatzen. Askotarikoak izan daitezke ikastetxe batek hizkuntzari dagokionez dituen beharrak, erronkak, lehentasunak eta baliabideak. Hori horrela urtero egindako prozesua ebaluatu eta hurrengo urterako diseinua egiten dugu. Ikasturte amaieran detektatutako beharrak ikusita eta kurrikulum dekretu berriaren eskakizunak kontuan hartuta, erabaki dugu ikasgerako diseinuan arreta jartzea. Euskaran ardazutako eleaniztasuna sustatzeko helburuarekin. Horregatik, hizkuntzen tratamendu integratu eta integralari begira, ikaslegoaren diseinu berriak egiten ari gea, baita implementatu eta ebaluatu ere. Nagusiki EH-tik DBH-erako transizioan euskararen erabileran aldaketak ikusten ditugu, aldaketak horiek aztertu nahi ditugu, ikasleak motibatu, eta hizkuntza gaitasunean erakin ez ezik, hizkuntzaren erabileran ere aurrerapausoak eman nahi ditugu. Irakasle lanbidera begira, gaur egun dago hizkuntzarekin erronka asko eta horri erantzuteko ezin eman ziguten aukera, horren aldeko eragiletza testu inguru bat sortzea, eta aukera genekan bai praktiketako eskolan egitea edo bai ezin bertan egitea. Eta gu talde bezala argi izan genuen hasieratik eskolan egin nahi genuela. Gure esku hartzea LH2ko gela batean egin dugu eta gure helburua zen ikasleak ondo pasatzea euskal kulturaz gozatuz. Eta horretarako baliatu gara antzerkiaz eta arte plastikoaz euskal musikarekin uztartuz. Guretzat oso aberasgarria izaten da unibertsitatetik etortzen diren ikasle horiek, beraiek hartzen dizkiguten dinamika guztiengatik, gauza berriak, informazio berria, eta hori guretzako baita gure ikasleentzako oso interesgarria eta proposa izaten da. Hor egun egia da ikastetxe eta unibertsitatearen artean dagoela harremana, baina gehiago sendotu beharko genuke guztion onurarako.